loiteko sakua, GPS-ia, kargadoria eta linterna. Eguerdion lagunak, gaur gonbidatuakin, errezeta indageo, mendira nijoa, eta hemen txai naiz, errepasatzen zer jarrieten PlayStationa, hiru joku, nola ez, toalla eta txaparruak, bale? A ber, ze gehiago dakaten hemen, bale? Txuleta, txoixua, eta parrilla pegablia, bale? Ni uste, hau dana, esalda gehiagi izango, mendira juteko. Katxiz la, mar. Bueno, akaso hemen utzikoet, eta ego ikusiko dugu, zein. Nik prestatu den motxila. A ber, gonbidatua ze prestatu. Bueno, lagunak, hemen txenao Asierrekin eta Egoitzekin, ongi etorri bikote, zer moduz? Ondo, Ongi? Apa, kaixo. Ni motxila prestatu, zuek prestatu alde zue, motxila. Bai, noski. Karre dugu eta ustu dugu ere. Uste Zertara gatoz, kozinatzera edo buskraz partikatzera edo zertara? Buskra, mendira segin doazen. Bakitzo ze prestatu dela, baina gero mendira goazen, zezan dezu, buskra. Bushcraft. Bushcraft, Zer bai. dexiazki bushcraft hori? Bushcraft zer dan? Bueno, nola baitere mendira jun, eta modu tradizionalak erabiliz, edo teknika tradizionalak erabiliz, edo bertan bizitzen jakitea eta ezagutza horiek aplikatzea, bertan bizi ahal izateko. Uste ja, oso lagun, aprofos, atopatu bezuela, oso ondo pasako dugu, egia esan, eharki pasako dugu, baina zein dut zaizue motxila inbeteta esan mateko, lehen da bizi zerbait prestatzen badeu jateko, jaten dugu ongi, eta geho jutega goraka, ados? Primeran. Ba, adi lagunak, ehundoko txuleta ingo deu, tximitxurriakin, patatak, eta geho barazki batzuk bai, txingarretan erreta. Adi lagunak, saio, paregabe datar. Asko ikasiko dugu. Bueno, lagunak, Asier eta Egoitz, garatuko izuet pausuz, nondik nahi biliko gehan, txuleta hoiteko garaian, bere, sakramentu egin esango genuen, bale? Hemen dakau, Tomahawk, deitze jaunak, gaur eguna infamatu dana, baina da, txuleta bat, normalien Tomahawkak ikusten dituzunean ehundoko ezurrakin, da, txuleta, hemen kostila mostea, eta kostilan ezurrare bai mantentzen dala. Baina hemen nindana da, txuleta tradizional batei, falda esaten dana kendu zaio, hemengo pusketare bai, eta bakarrik utzi dugu barruko mamila. Eta hemen nitea, Tomahawk, txuleta guain modan daun hori, baina azkenean da txuleta bat ezurra biztan dakala. Eta ingo deuna da, behitu, azteko eta behi guantxe ja, zatikan hauek, atemperatzen egon behar du, eta jarriko ditut ezurrakin behian, hemen txe, atemperatzen. Gero bai emango jou, 10 minutu alde batetik, eta 10 minutu bestetik. Baina hau ja hemen, nahiko gertu, espeauta, baina ja, izerdila botatzen hastia, barruan, epeltasuna barruaino iristeko. Bale, eta horrei lagungarri, ingo diouna da, nola ez? Bueno, nola ez, edo Tomahawka iteian lekutan, askotan tximitxurri batekin laguntzea, eta tximitxurri jaiteko, esti tximitxurri bat ingo deu, hemen dago baratzuria, dakau oreganua, pipermina, ziape hasiak, dakau pipermin hautza, pipermin ketua, hemen limoia, denakin nasketa bat ingo deu, eta onduan ontzi baten jarriko deu, lagungarri bezala, nahi dunak bertan sartu, edo nahi dunak gatzakin bakarri jateko. Bale, hemen ingo deuna da, patata hauek, gajotan moztu, azalda guzti, eta oliotan potxatuko ditugu batzui pixkatekin, eta gero bukaeran egurra emango jo, kanpotik urruzkarri, eta barruti xamurra gelditzeko. Eta hemen, dazkaun barazkikin, perretxikuk, barrengorri garbituko ditugu, piperrak pusketa moztu, tipulina, kuiatxua, baitare hemen hartogozua eta piperrak. Haue garbitu, haue galdeun pusketa igualetan moztu dana, eta hemen dazkau, brotxetatxuak, sartuko deu, eta txingarretan errekoitu gure bai, bale? Bueno, eta bertxo gota geho lanian hasi behar geha. Bale, azteko eta behin. Ingo deuna da, behitu, barrengorrik eta garbitzen jungo geha, hemen alde zuen txortenak endu, eta gainuntzeko hemen goizu papel bat, tanto batekin ezetasun puntxu bat eukitzeko,
eta horrekin jungo zate txukun jartzen dena, bale? Vale. Venga, bilen artean jungo zate lasai. Zure labanarekin edo gure labanarekin? Hemen bakoitza moldatzen denakin. Nik labana jarrizki zuen, baina hemen ateatzen bazu zuen labana, aproposa izango, bai. Hombre. Vale, hemen, da zuen bat laban lanakin, da bestia papel lanak. Eta bilen artean kudeatzen dezue. Vale? Ik txortenak heldu, gehiengoak heldu, eta arei pasa, arek txukuntzeko. Venga. Bueno, Egoitz eta Asier, konta jazue, hemen jartzi zuen, ez da, Basscraft Society. Zer da hori zehazki, kontatu nahi. Ez dakit ondo dauzkatu eten, lagundu jazue, Basque Bushcraft Society. Bushcraft? Euskeraz, Euskal Bushcraft elkartea. Elkartea. Vale, zer nahi dik esan Bushcraft zehazki? Bushcraft. Bueno, Bushcraft da hitz ingeles bat, ingelesetik datorren hitza da, bai? Eta izango litzateke basoan, bush hori etorriko litzateke sastraka, ingelesesko sastrakatikan, eta craft izango litzateke nolabait modua edo artea edo artisautzarekin erlazionatutako hitz bat. Eta orduan izango litzateke basora jun eta baso horretan bizirauteko edo bizitzeko edo teknika baliabideak hartu eta ezagutza desberdinen multzoa. Azkenean hori, arte bada, arte hortikan gatoz, esakete bateako, ez da? Baina astu inzaigu ia, ez da? Nola da basoko bizimodua. Batez ere da, lehenak egiten genduna berreskuratzea. Ez da besterik, ez da okatruko barririk, ez da asmakizun berririk. Lehenak egiten genuena, natural batean saiatzen egitea, eta lehenako teknikekin, natura hobeto zaintzen zutena gaur egiten duguna baino. Bai, ez da, eta behaiek basoa maite zuten, basoa zaindu bertuten, behaien elikagaiak bertatik ateatzen zialako, ez da? Eta batzutan, guain basoa dazkau, bai mosteko, botatzeko eta zuen mateko, ez da? Bai. Hoi da treskantza. Lehen zan simbiosi bat eta oin gira bizkat parasitoak, ez? Bai. Bizkat zientzian zartzeko. Guantxe zandek egila. Bueno, eta hori lortzeko, ikusiet, erraminta mordo bat ekarri zuela, Nabasur ekarri eta Egoitz ekarri eta guri erakutsi zer historikin, zer erramintakin jutea zatet, eta zer lortu nahi izaten dezuen basuan. Ekarriko dizkizut hemen ja badakagu normalean, esan dugu bushcrafta izango litzatekela teknika ezagutza guzti horien multzoa, hitzaren jatorria ingelesa da eta batez ere dator Sudafrikatikan eta Australiatikan. Han bizi diren aborigenak eta han bizi diren jende, bertako jendea, natiboak, bush edo sastrakadi horietan bizi direlako, eta guk ona ekartzeko esan beharko genuke forest craft edo zer holakoa. Ja forestala dalako hau, ez da? Bai, hori da, ez dalako horren beste sastrakartean ez gara bizi edo ez gara bizi izan sastrakartean eta gehiago da. Segun eta ze baso guain sastrakaz betitzen nahi zaigu, bai, ez da? Azpitikan, bai. Eta batzutan igartzen dugu. Bai, ez da? Eta orduan, baliabide hauek, hau dituk, erramientak, ez da? Erabiltzitu zuenak. Bai, erabiltzen ditugu. Bai, zuek jute zatenean horietako aizialdi bat pasatzea, bai eraman biherdian erramientak. Hauetatik irtenaldi txiki bat bada urtu batzuetakoa gitxienez hau bai. Baina gaua egitera bazoaz, nik hirurak eramango dituzke. Edo gitxienez bi. Hori da. Beti ere, doazen lekuaren arabera, aurre ezagutza batekin, eta aurre ezagutza esan nahi dituz, aurre ezagutuz bertan zer topatuko dugun, eta bertan zer egiteko asmoa dakagu. Eta zein aldan, zezin, nola esatea gaur egune bai azkenean leku askore daude protegituta, eta horre bai kontu zibile berga, zehadar moztu, sekudeatu, eta nola ibil. Zezu gaitz bota, bota ez, zezu gaitz moztu edo zezu gaitz erabili edo zegur erabili, babestu egon daitekelako, edo eremua bertan babestu egon daitekelako. Normalean ez, baina ez gera sartzen parke naturaletan, ez ditugu ikutzen, eta beti ibiltzen gea, saiatzen gea leku pribatuetan ibiltzen, eta baimena eskatzen horra sartu baina lehenago, eta nagusiari edo nagusi esan ez, hemen onagoaz, gaua pasako dugu, edo ez dakiz zer, eta honetan arituko gera. Eta zeiten dezu adibidez gau bat pasatzeko, arratzalde bat pasatzeko, esan dezuna, nabajakin igual nahikoa da gau. Berretxiko pare bat hartu, eta ebakin moto bat asko eta gatzen bazea, bentsatzen askatzeko. Zergatik behar ditugu, bai zerra, bai atxura, txabola montatu behar dugu, zein beharko gendun gau bat goxo pasatzeko? Gaua pasatzeko, normalen ez duzu txabola bat eraikiko, zuk zerrorrek eramango duzu lonatxu bat, aterpetxik bat egiteko, baina beharrezkoa da, egun
urra lantzeko eta prestatzeko sua egiteko egin albada, edo sua egiteko premia baukazu. Azkenean gizakia suakin bat dijoa, ez da? Bai. Horri esker. Horri esker, nik uste pertsona edo gizaki gerala suari esker. Eta, bueno, hain handi batean, garrantzia handia ematen diogu horri, nik behintzat, personalki. Asko gustatzen zait, piromano bat emango dut, baina asko gustatzen zait sua egitea, eta modu tradizionalean horrelako gauzak egitea. Eta ez da kasualitate, azkenean zu falta horrek edo zuak ematen dizun berotasun horrek da zure lehen babesa galduta bazaude, edo mendian bazaude, hilko zaituen lehen gauza, segurantzean, hotza izango da, hipotermia bat sartzea, edo gauean temperatura asko bajatzen da. Gainera, gauza asko iteitu zuak, zeatik hande bai, bueno, nik gustatzen programa berezik eta hola ikustia, eta geho kudeatzen dira, bai moskitok, bai depredadorek eta usatu iten dira, gauza bateko, baino gehiago, balio usuak, ez da? Azkenean pertsonan presentzia ematen du, ez da? Bai, zuarekin egin ezakezu, zure mendian aurkitu ezakezun ur hori nolabait ere edangarria egin, txika bat susmagarria baldin bada, ur horren jatorria. Irekiten, eta gero, ez da? Berez, irakindaia patogeno gehienak hilko zen dituzke, eta garbi baldin badago ez zuke behar filtratzerik, ez badauka partikula solidorik. Eta zua iteko, nola ingo gendun zua? Pospolo, metxero, horrek ez du balio. O hasi berzete. Bueno, hasi metodo desberdinak erabiltzen ditugu. Esan beharra dut, hau bushcrafta bezala ezagutzen degula, edo hori egiten saiatzen gera, eta ez gera horren beste saiatzen biziraupena egiten. Bai, teknikak ezagutu behar ditugu, eta badakigu zer egin behar dugun inoiz alakorik sortatzen bazaigu, eta hori lantzen dugu, baina printzipio zaizu, metxero eramaten dugu, eta apuro kaso batean, taka. Claro, alde zuen neurrian, ite zue lehenoko egiten duen bezala, baina balia bidea balin bazkao eta bihar badia, bai erabiliten dira. Zuzegatzen zara egiten erabatean, baina alako ekaitz bat zartzen bada, dana ja bizkat pikutara joaten da, eta zatezu, bueno, berotu behar naiz. Bai. Etxeroa, aurrea. Eta aurrea. Gertatu izan zaigu, biztaira batera joan, eta orduan ja, hor jote zeatenian, lehiaketa dago ikustitugun konkursoietan da bezala, zua metxeroa elabile, eta gaur galdu indek lehiaketa, Ez, baina, bueno, igual azte pare bat barregarri, txisteak ego ditu genituzke, baina, hor dago, koska. Bueno, hemen lehen da biziko urratza eman deu, patatak martxan jarritugu, hori, barrengorrik garbi dazkau, hone imango jotena betu, alde hortatik ikuste zuen nola ja izerdi jabezela zidan. Buelta emango jote bai horrela pixkat, alde hortatik izerditan azteko, eta ingo deuna da, lehen da biziko erreportaia ikustea jungo gea. Ados? Oso, no? Bai. Zehazki jungo gea, Arraiz, Casa Galizia, eta ikusiko zue, ehundoko txuleta ingo due, guria bezalakua. Igual obiata dana, guazen ikustea. Kaixo Joseba, Alaiz naiz, gaur Bilboko Arraiz mendira etorri zarete gure jatetzea ezagutzera, Casa Galizia. Ongi etorri gure etzera. Baserri honek 200 urte gutxi gora bera ditu, eta 1982an Casa Galizia elkarteak zabaldu zuen jatetzea. Guk daramatzagu hemen 5 urte. Gure ingurua ikusten duzuen moduan oso ederrara, Basarriren magalean gaude. Txakoli mahastiz inguratuta gaude, eta oso inguru lasaia. Hemendik Bilbo osoa eta Nerbio itsasadarra ikusi alda. Espazio aldetik 3 jangela ditugu, kanpokoa udan erabiltzen duguna, eta gero barruan 2 jangela. Kanpoko jangela oso aproposa da udan etortzeko familiarekin edo lagunekin. Casa Galiziako berezitasunak, haragiak, olagarroa eta itsaskiak dira. Gure sukaldaritza tradizionala da, produktuan oinarritzen gara. Hemen lantzen ditugu 2 sukaldaritza mota, galiziarra eta euskalduna. Egunero karta eta menu bereziak eskaintzen ditugu. Olagarro menuak, txuleta menuak eta dastatze menuak. Bueno, eta orain, gure historia ezagutu ondoren, gure izarretako bat kozinatzera joango gara.
Bueno, hemen gaude, eta gure parrilan, eta ikusten duzuen moduan, 3 txuleta mota ezberdin ditugu hemen. Ba, hemen daukagu, lehenengoa, frisona arrasakoa, behi bat da. Bigarrena da idia, eta rubio gallego, eta hirugarrena zimental daukagu, behia. Austriarra da, baina Galizian hasita dago. Gaurko rezeta, txuletoia izango da, zimental, lehenengoz ebakiko dugu, gero atemperatuko dugu hemen, eta gero markatuko dugu beste horretan. Beno, txuletoi honek arrasa zimental, potentzia handia dauka, infiltrazio asko eta oso samurra da. Oso okela proposa parrilan egiteko. Ba, hemen ipini dugu atemperatzen txuleta, 10 minutu alde batetik, gero emango dugu buelta. Harabi hauek kanpotik ekarri ditugu, baina guk hemen daukagu bertan gure idiak. Gure asmoa da, gure haragia hemen erabiltzea. Txuleta hau, atemperatuta dago, temperatura egokia dauka, eta orain saiatuko dugu hemen. Harabiaz gain, oso famatua da gure olagarroa, benetazko galiziar olagarroa delako. Gure olagarroa Kamarinaztik ekartzen ditugu eta oso kalitate handia dauka. Sekretua non dago? Ba, egosketaren puntuan eta produktuan. Aste batean, 50 olagarro igual bosten ditugu, eta egun batean, 15, 20, depende eguna. Bueno, Joseba, hemen daukazu gure txuleta, dastatu nahi baduzu, badakizu non gauden. Arraizeko Casa Galizian. Mila esker, agur! Aupa Laitz, aupa Carlos, eta gora txuletak, Ai, ama, sei txuleta horrek, eta egiten dezuen dana, sano-sanua, eta tradizionala. Jarraitu horrekin, eta heldu horrei goxatzen, eta goxatu erazten. Gurean jarraitu behar dugu. Hemen ningo deuna da, betu, txuleta horrei emango xo, 10 minutu alde batetik, eta 10 minutu bestetik. Eta saioai, hoi gehatze zaio, gutxi gora bera. Gero erreportaia bai, beste 3 minutu, baina hori reposo pixka eta mosten da hortan gastatuko dugu. Orduan, ingoeten alnik ja. Hau, askatu. Pixka jetxiko dugu, ez gehiagi, kudeatzen jungo gea. Bale, horrean jo jetxikoet. Eta, ingoetena da, ja, behitu hemen markatu da, izerditan dakau, jarriko dugu. Horrelaxe, jepa, ezurra berua gaia. Eta ingoetena da, pixkat moitu txingarrak, bisitasun puntua gehitzeko. Adi ongo gea, ze hau, koipia botatzen hastea, ez hainbeste txuleta tradizionala bezala, zeatik asko kendu diogu. Baina, alare, tantaka azten danean, sua hasten da, eta adi bilibidarkea. Bueno, ingoetena da nik, ikusiko zuen, markatu alde dutatik ondo, gio, buelta eman, da gio, gatzak gio botatziot. Jendia batzu botatzio lehen huo. Cada maestrillo esatean bezala, bere betiatzenean, bai. Bueno, eta hau esan da, jarraituko dugu brotxetak kudeatzen, bale? Brotxetak kudeatzeko inberrezue, hemendikan pusketatxuak moztu, adibidez, Eto, ikire labanakin, goitz. Hau, horrela xeingo jo. Eta gutxora bera ingo dut dana, betu, barrengorrik adibidez, erditik amoztuta jarriko ditugu. Orduan, altura hau emango dio gutxora bera danai, bibiatzeko altura, hau horrela, eta hau alde huin, 3 pusketetan adibidez. 1, 2, eta 3, horrela, bale? Eta, zuk piperrak kudeatzen, jun, bale? Nabeko hiek erditik amoztu eta moztuta utzi. Bale? Bueno. Eta non utziko ditugu hemen txertan edo? Hemen emango zuen oso ondo, pare bat platertxo, hau jarriko dugu hemen, hau honea, eta platertxotan jungo gehatena jartzen, da gero, ja, sartuko ditugu brotxetan, bale? Bai. Bueno, bikote, eta zuen filosofiatako bat da, bere bai, basoa jute zeaten nian, han ibili, han ondo pasa, egun batzu, pasa bihar dana, baino, geho, zehon bezala utzi, edo gobeto, ez da? Edo gobeto bai. Aldala, bai, ez da? hobeto, hori da. Bai, bertara jun, eta behintzat arrastorik ez utzi, eta, bueno, sua egin behar baldin badegu, horrek esan nahi du, ostoak horbela kendu, basoaren lurretikan, eta lurra utzi agerian, sua horre egiteko. Eta gero, ondo itzali, noski. Eta goazenean, ziurtatu ez degula txingorra ikusten piztuta.
eta lurra berriz estali. Tapatu, estali, eta inditu zuen eozen trikimainak eta historiketa, zehon bezala utzi, ez da? Hori da. Vale, eta hau guztia, elkartetikan, nola kudatzen du? Zer da zuen elkartian lana zehazki? Nola funtzionatzen du elkartiak? Elkartea bezala, pertsona talde bat da. Bazkideak dauzkagu, badaukagu juntakide batzuk ere bai, batez ere elkartea sortu genuen gaundenak, hor junta horretan, eta batez ere guk nahi duguna da bizkat jenteari helarazi gure idea eta formakuntza bizkatera beraiei luzatu. Nola beraiek sentia daitezken eroso, teknika praktikatzen edo mendira joaten bizkate era independiente batean. Vale. Bai, eta egiten ditugu hilero edo bi hilero formakuntzak. Orduan bilok zaudete hor, esango zan erakusle bezala, eta bestiak apuntatzen dira ikasteko, zenbat zaudete elkartian, no? Elkartean, sortu... Bilok esan dezu beste batzuk bai, ez da? Sortutakoak 8 pertsona izan ginean, 8 pitzatu, juntatu ginean. Hori da. Eta, ideiatako bat zan gure artean ezagutzea, bakoitzak zertzekien ikustea, eta horren arabera, nola baitere, elkartearen izena da, bushcrafta sustatzeko elkartea, eta orduan, ezagutzak eta zer egiten ditugun, eta teknika desberdinak ezagutzera ematea. Hor elkartetzea tenian gaina sortzitxoro, pentsatzen zuet dela etxorua, no? Ondo sentitzen zela. Hori da, azken finean txoroen artean. Bastante ondo ditxo. Hori da, azken finean hori da, ez? Egiten ditugu tailarrak, batez ere, gai konkretuetan, ez? Monografikoak izango nintzatzezkenak. Asteburu bat joaten gara, eta suaren ingurukiko tailarra. Nola lortu egur egokia, nola landu egur hori, nola piztu sua, ze teknika diferenteekin. Beste tailar bat adibidez, teknika guain suakin esan dezula. Hor ikusi pare bat aparato baino goio karritu zuela eta suakin hemen. Akutsi guri nola dian aparatoiek, Asier. Hartu eskuan da, akutsi guri nola dian. Irrikitan gau eta ikasteko, konkisen da ikuste, hor zearen zua egiten da gutxik itegue egila zan, Hauek, jute dian dan eta nitegue. Metxeru eramate bazpare, konkisten ezin da eraman, metxeru. Ondo. Dauzko gomen, era tradizional edo modernoak, eta era tradizionalena, hau egoitzerutziko, berea da gainera, berak landu du hau. Zer deko hori zehazki? Zer egurdeko, nola? Egurra ez da, kontutan eduki behar dugu egurra dela gauzako gor bat, eta modu tradizionalean lana egiteko egurrarekin, behar da adina indar edo pertsona batek ez dauka. Orduan saiatzen gera erabiltzen ezagutzen ditugun landare espezifiko batzuk, basoan topatzeko agian zailagoak direnak. Horre haman itituzu horiek zuekin, ez da? Bazpare. Saiatzen geha bilatzen, adibidez hemen baso baten aurkitu ditzakegun egokiak izan daitezke sasiak, sasien adar lehor zuzen horiek, noski, pitxoak arantzak enduta, bestela gaizki gaude, eta bestela, arkoaren metodoarekin egiteko, pelikuletan ikusi ditugun arkoaren metodo hori, horrek nola baitere abanikoa erikitzen ditugu, eta urkiarekin, edo sahatxarekin, edo zein da bestean, pinua ere bai. Pinuzikoarekin ez badauka oso erretxina asko. Erretxina askoz badaka pinu horrek, egin izan ditugu. Eta horiek beti frisio askokin, eta beste teknika horrekin, ez da? Hori da, eta gero baditugu egurra, labana eramaten dugunez, saiatzen geha laban horrekin lumak egiten, bai. Lumak egiten, orain ez naiz hasiko hemen, baina lumak egiten xafla txikiak horrela ateratzen ditugu. Aurrena zu hartuko duen xafla txikia. Eta guztia pilatzen dugu zera batean, puntu jakin batean, saiatzen geha pilatzen. Eta hori ere ikasi egin behar da, zer anzten zeranean, badijoaz xafla horiek alde guztietara. Bestia, gabe gelditzea, eta ja behan du, ez da? Eta gero, honekin, hau izango litzateke... Hoxe da, olaitean bere hau ikusiko dutzen dituzten, biziraupen programa telebistako guztietan, hau da ikusten dana, hau sartuko nahi zemen egiten. Maio, utzeiak nahi ematen? Bai. Bale. Ikusi gaituzi, eman. Ikusteko, errezara. Eman. Eta, atzekaldiakin eman hola, eta listo. Bai, honekin. Bale. Konturatu zaitez. Estik, zu hartuko honek, hemen dazkat, ez da? Espero, ez ez. Osein beretu xafla txiki mordo bat, orkudeatu, gaizkin dira, no? Bai, ontxe jongoa. Anguloa eta
A ber, eskakutzi ondo. Gaztatzen nahi nauketa gatxarruan. Horregatik handakau... Mira, bildu eta igual... Horregatik Bai, hori jasoin berde, guen papelan bilan ikuan. Hori igual hona da, Bai, lortu dezakezua. Hori ze material da, txispaiteun hori? Batez ere magnesioa. Magnesioa. Baina hainbat metalen nasketa bat da, edo alegazio bat. Eta normalen egiten duguna da, bai joa, Bai. Honek, 80 angulu ditu, zorrotza dago, eta... Ostras. Iak erakutzen nahi hori. Peligro. Onda. Hor ba. Vale. Zerbait bizkeo, ba. Nio engonituan labor duela, eta engonean gazta barrilla, eta zikesin. Ez da golpeatzea da, arraskatzea. Vale, bai, ikusiak. Zea bat iten. Bai. Zure taula da. Hemen ingoiak, geho hau lijatu ite deu, eta listo. Perfecto. Apoiatuta hau. Apoiatuta, bai, eman hor fuerte. Beste gauza batia, Ondo, Joseba, gordezaka. Ona, nire pilemano xamarra izanak, eta... Bai. Ai, ama, ze ona. Bai, arra tramankula, ondo. Bueno, eta zuak inasi zeanean, hasier barkatu baino moztu indizut, esan dezu bai nola intendezun zuak kudeatu, eta beste hainba gauza, ez da? Pentsatzen da... Beste kurtso edo taller mota bat egiten duguna, oso garrantzizkoa dena bai da, refugio motak nola egin, batez ere tarparekin, izango zu, zer da, tarpa. Tarpa da, lona bat eramaten duguna, normalan izan daiteke edo kanbas antzeako bat, edo tenda kampainan material harin hori antzeako bat, neurri ezberdinetakoa, baina guk erabiltzen duguna izan da 3x3 metrokoa, eta horrekin piroflexia edo origami bizkate eginez, eta makila batekin lagunduta, edo soka batzuekin lagunduta, egitezu zure tendatxoa. Hori ere erakusten dugu, korapilo motak. Gero bako beste tailerrat, zorrozketan, gure herramientak labanaren erabilera. Mantenua. Labana eman, aizko eman, da zeatan amultza, eta bestia, eta gero triskantak. Lehen zorrozpenak, ere bai. Ikusten joan nire atxurra, bale? Nire aizkora, tomahawk, ez da? Ez alda atxurra. Hori, atxurra bezala ditzen da. Aizkora. Indiarrak erabiltzen zuten... Behitu ze itxura hartzen nahi dan, Behitu, eta hori. Bale, eta guan ite joten anik da, bildurri gabe, hartu gatza, zango zo, Joseba, pasa egin zea, bai, batzutan pasa egiten naiz. Eta egiten zioten naek, hau, tolosan ikasi jat, eta tolosan txuleta earki erretzeue, ite jotena da, huelta eman, eta guain bai, guain izerditan daola horrela, botatzen dio gatza bildurri gabe, eta beak hartzen du biharduna. Gero beste aldean, baina, jende itegu gatza bota, zeiatu baino lehenuo. Baina gero ez da ondo zeiatzen. Nire gustatzen lehen da bizi zeiatu, huelta eman, da gatza lori. Eta gero, huelta matiotenean berri botako jo gatza. Ikusiko zuen. Eta gero, astinduko deu, eta latera eratuko deu. Hemen ingo deuna da. Brotxetak prestatzen jungo gea, ingo deuna da, behitu, Hartu bakoitza bat, eta irunen artian jungo gea. Bakoitza batekin, ingo deuna da ere bai hemen. Adibidez. Haure, moztu ingo deu, eta adibidez hartuko deu. Barren gorri bat, horrela xe. Hau eta gero, hartu ba, adibidez. Venga, aldetik aldea. Erdiak gorra ukitzik, Bai. Bale, sartu da, nik erditik sartu dela. Hola, hobeto. Bale. Ba. Gero, kuiatxua, bale. Gaur ikusten hasi da. Oso ondo, bai hasinan bestetik hasina eta gero. Aldezpiste, ari da. Tipula hola, hiru bat pusketa. Venga, hartu tipula hola, hiru bat pusketa. Trakatra. Venga. Vale. Eta, piperra, falta zaigu. Berdia. Horilla. Eta, berdia ez gorrilla, erra. Burua earki zeganik. Eta, berdiak imugatzeko, vale. Eta, ingo deuna da, ni usten dut horrela nahiko, ez da? Pizkata horregatu, denak elkartu, eta ingo dituguna bestia prestatu, eta bitartean erreporte bat ikustea juna, ados? Primera. Baseazki bikote jungo gea erlandere estiak ezautzea, eta ikusiko zue, zer reportai polita. Hemen txegilditzea brotxetak iten, eta gio tximitxurriein, eta dena platera eratzen. Guantxarte. Kaixo Joseba, ni mire naiz eta Arbeiza herrian gaude. Erlandere estiak nola ikusten ditugun ikustera gonbidatzen zaitut. Orain erlatik iragoaz, eta erretik irago baino lehenago, kepotoa piztuko dugu, uspoa. Eta zueren bidez, pixkat saiatzen gara menderatzen erleak. Orduan, hemen sua piztuko dugu, eta gero eraba jantzi ondoren, joango gara erlatik ira.
Oantxe bertan gaude Arbeiza, herriko lurretan, eta Arbeiza herrian dauzkako kokatuta 4 erlategi, 8 erlategitatik 4. Orduan, orotara 250 erle inguru. Eta erlategi hau beresia da, ze normalean erlategiak 25-30 izatitut. Baina erlategi hau da ernaltzeko erlategi bat. Hemen izaten dira, erlakumeak ekartzen ditugu, eta hemen ernaltzen dira urteko erreginak. Orduan, orain irikiko duguna da urteko erregina den erle bat, baina noski, ja, kajara pasea. Hor dauzkagu, beste batzuk, 5 laukitan daudenak, hoi txikia dira, erlakumeak. Eta hoi dira ja, erle osoak edo, ez? Kajan daudenak, 10 laukitan dauden erleak. Eta orduan, erlategi hau baliatzen dugu, hori, erreginen ernalketak egiteko. Erlea iriki baino lehen, botatzen diogu, kepisko bat, abisatzeko, saltxan hasi behar dugula, lasaitzeko, lasaigarri moduan, kepiska bat botatzen diogu, sarreratikan, eta ondoren, estalkiak entzen diogu, eta ondoren barruko estalkia. Estalkia itxatxia egoten da propoleoarekin. Hemen inguruan ikusten da naudena, hau propoleoa da. Eta hemendik ere kepiska bat botako diogu. Gainetikan, lasai detezen. Nahiko lasai daude, gaur lanean ari dira eta eguraldi ezin hobea daukate, lorea daukate. Eta orain aterako dugu, altzerdiatatik lauki bat. Hau izango nuke umetegia eta hau altzerdia. Altzerdia baliatzen dugu hemen egiten duten eztia hau kentzen diogu. Hemendikan, altzerdietik kentzen diogu. Eta orduan ikusko dugu ze martxan dauden. Eztia egiten ari diran edo zertan dabiltzan. Eta ikusten dugunez, eztia egiten ari dira. Oraintxe bertan, eskobizo eztia ari dira sartzen. Eta argizari kapatxo bat jartzen diotenean. Horrek esan ari du, ja, eztia ateratzeko prest dagoela, biltzeko prest. Aurtengo guzta, guretzako ona, kombinazio hori ezetasuna eta guraldiarekin, aurten nahiko urte hona izaten ari da. Hemen gaude eztiolan, eta hemen egingo duguna da, ekarri ditugun laukiak, eztiz beteetako laukiak, kenduko diogu argizaria, sartuko ditugu estraktore honetan, eta indar zentrifugoz, aterako du eztia. Gero bankura isuriko da, eta bankotikan bidoitara. Eta hau izango litzateke azkeneko fasea. Bidoian dakoago eztia, eta hurrengo gauza enbasatzea. Eta honako hau, itxura batez, eskai eztia izango genuke. Aurtengo eskai eztia. Eta azkeneko pausua izango litzateke eztiari etiketa jartzea. Hemen ditugu aurtengo eta lehengo urteko ezti batzuk. Urtearen arabera ezti desberdinak izaten alditugu. Hasten gara udaberriko eztiekin, erromero eztia, kasu honetan, erromero eskai ezti bat, eta eskai eztia. Hori, orain arte atera duguna urten. Eta lehengo urtetik, baditugu izpiliko eztia eta basoko eztia. Eztideen arteko desberdintasuna propietate aldetik loreak ematen dio bere ezaugarriak. Erromero eztia adibidez, oso arnasbideko, aromatikoak eskaiak eta ere bai, eta gero basokoa esaten da oso ona dela urdailerako eta lixeriketa egiteko. Eta eztiaz gain ere propoleo egiten dugu. Erle jasotzuten erretxina bada, eta erretxina hori propietate antibiotikoak, desinfektakteak, propietate ugari ditu. Erlandere eztiak aurkitzen aldituzu, adibidez, etxetik bertatik saltzen ditugu, salmenta zuzen eginez, baita herriko merkatuetan, ferietan, eta denda ekologiko espezializatuetan. Bueno, Joseba, hau izan da gaurko masterklasa. Erlandere eztien ekoizpena ikusi duzu. Etorri nahi duzunean Arbeizara. Aio! Hau, Pamiren, gora zure erlek eta zure ezti eta propoleo eta guztik. Mila esker, eta egia esan zonare bai, olako jende gotia, bertako erlekin geoekologikon da olako produktu eharrak iten guztako. Bezarka da hondi bat eta mila esker. Eta esan diazu pasatzeko ikastea eta hartu izut nota, pasako naiz. Bezarka da hondi bat. Gurean jarraitu gero, patatai hemen, ingo jotena da guain. Tope eman, vale? Horrela xe, eatzira, vuelta,
eta pixka tostatzen dianean, ja barruti xamur-xamurra daudela, listo dazkau. Eta txuleta iban nikoa vuelta ematea. A ver. Vale, katzakin eskuan, bildurri gabe, vale, eta ikusiko dugu, beste aldetikan, nola markatu zaigu. Vale, fundamentu darra hartu honeke bai. Ingo juna da, vuelta eman, eta gatzagota. Oso ondo. Eta guain emango juna da, vuelta hontan, pixka gerturatuko dugu bera, eta utziko dugu markatzen pixka gehiago. Vale, hemen bai, vuelta emango jot, betu hau alde hontan txola pixka gehiago ingo, eta alde hontatikan. Vale, hori pixka gehiago utziko dugu iten, eta ingo dutena nola zua indarra galtzen nahi dan, pixka jetxingoen. Pixkat, bi hiru vuelta, vale, horreaino, taka, ezin hobe. Eta hor, guain ikusten zuen ze soinu bat atzen nahi da, gatza, botatzen nahi da. Bueno, eta hemen ingo dutena da, papela jarri, oie gateatzeko belaxe, eta hoetan jarri berritugu martxan, launak. Parrillara ere bai. Parrillara ere bai. Venga, guain jarriko deu tximitxurria dara martxan. Ingo deuna da, sardezka paseko aldia zu, ez da ginen unutzieten. Vale, leku pixkat ingo deu, hau honeago ekarri, hau pixkate honeago, eta hemen txe, harriko ditugu dena martxan. Vale, adi bili beharko geha, hauek ere, barazkitxok eta... Zetu ermoia, ez? Bai, nahiko azkarriten dira. Vale, hau hemen, leku pixka gehiago, etorria honea, vale, honea, eta azkenentzako leku pixkat. Vale, hemen dingo horrela xeak. Vale, eta hori ere, martxan dakao. Vale, eta hoia bi aldetatik markatuta dakao, guain ibiliko geha, azkenengo 2 minutuak, vuelta eta vuelta, eta astintzen bota dion gatza, vale? Vale. Ia zurkatu du beharduna. Bai, golpiak eman behar zaizkio. Gero, apuntea gazten nahi zehazta. Apuntea. Jo, saioa ikusi berriro, batzutan saioa bukatzen dut, eta jendea, nola indegu errezeta, nola indegu ikatxela ma... Gero saioa ikusi etxian. Bueno, hemene, hain naiz ja, papeltxo bat, izerdiak entzeko, bakizue, parrian hiltzeana, izerdia botatzeula, Eta beste papeltxo bat, jartzeko patatak. Vale, bueno, hau jarriko dugu hemen, eta patata 2 minutuan, ja, gorritu zaizkigu, atea enbiar ditut. Venga, bago atxerreke txarraka. Bueno, bikote, eta zeu utzi alde utxintxilikan, ze gehiago erakustez, ze guztai zeio gehiena jendia ikuteanian, hola, mendira, bueno, eunak pasatzea. A ber, nik uste dut, norberagatik nik esango neuke, niri gustatzen zaidana da bizkat deskonektatzea. Deskonexio hori eta naturarekin berkonektatzea hori. Eta jenteari gustatzen zaiona da, sua. Bai, Egoitza gure su maixua, Su maixua, bale. Iolako zalantzari bat zego. Ez, jendeari egiten ditugunean tailerrak eta horrela, Asierrek ekartzen du hori, toldoaren tailerra egiten du berak, normalean, korapilo desberdinekin eta haizea egiten badu nola jarri, euria egiten badu nola jarri, besterik gabe guzkitikan babestu nahi baldin badezu hori ere itzal bat nola ondo egin, eta nik egiten dut, edo ardura daukat suarena. Hau lagundu. Bai, eta biak izaten dira normalean jendearen artean edo bazkideen artean, arrakasta handia izaten duten. Azkenean da, bai alabai erabili berrituzun teknika bi, ez? Burua babesteko eta gaua pasatzeko. Eta buskrafea apuntatzean jendia, nolako jendia da? Gaztiak, helduak, danetik handakazue, bai, Zenba lagun zaudete denea apuntautaia? Zematengo, 60 bat edo? Juntarekin batera, kasi 60 bai. 40 piku, 50 bazkide, eta esan dugun 8 batzi pizzatu horiek. Vale. 60 inguru, eta bueno... 60 pizzatu, bai. Baten bate ate joka, galdezkaia sartu daiteken bai, eta... Bai, jendea nabaritu dugu pandemia eta gero, jendea badaukala gogua kanpoan ibiltzeko eta mendian ibiltzeko, eta bai nabaritu dugu jendia gure gana... Eta nun eta nola apuntatu behar da, eta zein behar da zuekin batiteko? Ba, bera, guk baukagu Instagrama baukagu, eta Laiztertxo atera behar da bere gure web horria, gure Instagrama da Basque Bushcraft Society, hementxe ikusten den bezala jatzita, eta web horria ere izango da basquebushcraftsociety.com eta .es ere badaukagu, eta horren bitartez kontaktatu dezakezu, eta bazkide egin estukiak dirurik kostatzen 20-30 euro urtean, da horrekin dazkazu formakuntza guztiak, gure laguntasuna, inolako besterik ezpada ere, edo
aholkularitza, eta, bueno, bizkat laguntzea mundu hontan hasten sartzen, eta... Eta hau zuen ogibide bilakatu da? Hau hobi bada, edo...? Hau hobi bada, eta gutako bakoitza bere familia dauka, bere lana dauka, eta hau aritzen gera... Gustatu egiten zaigulako, ez dakit gero ze pasako dan honekin, beste herrialde batzutan herrialde ingelesez hitz egiten duten, edo herrialde anglosajo horietan, badago askoz ere ohitura gehiago, eta jendeak ateratzen du bizimodua bertatikan, baina gu momentuz... Gondik ez da tokatu. Ez da tokatu, ez dugu gure burua sentitzen ere behar bezain prestatuak edo horrelako gauza bat. Denpora ere darama, sakrifizio asko eta... Zue juntzaazte herri nola esan dezu? Anglosajon eta ibilizeate olako beste talden batekin. Bazkideak baditugu, jundiranak, tailerrak egitera, egur lanketaren tailak eta horrelako gauzak egitera, eta... Bueno, eta... Amazonetan ere koldo ibila. Koldo ere Amazonian ibili da. Ni estatu mailan bai bien, eskola batetan kurtso desbarniak egiten, da esperientziak, egoitzere izana da beraldetik gauza asko egiten. Hori da, ni bere garaian... Nondik alde askotatik ibili zeate? Bueno, saiatu geha. Hau, listo dakau, Denbora da, familiak utzi digun guztia. Hau apartatuko deu, zatikan bat plateraratuko deu, bale? Osondo. Hauei vuelta emango jau, bale? Badijo, azbarazkik etxirrik itxarrak aurreaka. Iepa, ala, segate zue olako egunetan, jute zatenian, a ber, zer amaten dezue prestatuta? Txuleta. Txuleta? Zer, bai. Txuleta, eman izan dugu txuleta, eta bestela, asko ibili behar badegu, harina dan zeo zer. Bai, hori da. Gauza desbardina da, ez, gau bat edo bi egitera basoaz, edo ja luzago basoaz, ez. Zenba denbora juntzate gehiena juntzatenian? Ez dakit, lau bostegun ere ez gehiagi ez, azkenean daukagun denpora daukagu, baina orduan soinean eraman beharreko guztiak pixu hartzen dut, orduan joan behar zela, sobre edo lata horietara bizkate okupatu gutxio egiten dutena, eta lan gutxio gometa dutena, baina... Batez ere pixua. Pixua. Nahiko pixua daramagu burniekin, eta altzairuarekin, eta aizkorekin, eta labanekin, eta horrelakoekin, eta orduan... Eta, adibidez, basoko historik jate dituzu eta hola, moskituak, ez dakit, ziraunaen bat, eiztari moduan hiltzezete, perretxiko bila. Ezagutu ezkero, perretxikoak, hartu ditzazkezu, baina, karo, beti ere ezagutza da hemen... Esan kasartu eta atzea pausu hain igual, ez da? Hori da, batez ere ezagutza transmititzen saiatzen gara, eta, bueno, ezagutzen ditugun lau perretxiko ontxo horiek, horiek hartzen ditugu garaia danean, txura, bai. Horra perretxikoa, horra perretxikoa. Barren gorri hori, bai, barren gorri. Utsi perretxiko alde batea eta maiazu nahi hau. Eta adibidez, holako perretxikok eta historikiteko, beti zezua, sartai batea matezue, osun zerren gainien zukaldatzezue, nola itezue historia? Bai, normalean, bueno, zu gainean egiteke, baina, bueno, gero pieza handi bat ere daukagu, egoitzek baina egin zen duen, ez da? Egin gendun, baina... Bai, egin gendun, eta saiatu ginean, hortarako, beti ere, denbora asko behar da, bai, eta goizean, buruan horrekin, ez? Hortara, junda, zulua egin lurrean, ondo... Lurrazpiko labe bat, egitea kurretu zitzaidan. Honetan behin barrikan hor gainare, bai. Gizon batekin silexak erakutsi zizkigura, eta lehenoko garaieko arramintak, eta barri, eta intzigun zu bat hola zuazpilan. Hori ezagutu behar dago, bai. Seguro ezagutzen dezuela, Azkenien, bueno, ni guain izen ez zaitateatzen, baina... Guain topatuko de telefonuan, da esango izuet, igual ezagutzen dezue. O ezagutu bihartzeate bestela. Bai, kontaktua jarri behar gara, bai. Vale, hemen launak, ingo deuna da. Hau, platera eratu ja. Brotxeta horiek haber buelta bat emate jo zuen, haber zemuz dazkaun. Ikusi. Vale. Hemen txuleta jarriko deu. Eta, zemuz dira, bueltatxo eman diozu, ez da? Eman diogu, badijoaz. Vale, hau jarriko deu hemen patatatxo batzuk. Inorre ditzaizko gustatzen patata txuletakin, ez da? Batez. Gure zai gustatzen ez da mendian galtzea, ez? Mendian galtzea, adiez mendian galtzeko, hor orientazioa oso garrantzitsua da. Hori ere bai ikasin behar da, hori barruan eramatea. Dana da ikastea bizita hontan, ez da? Bai.
Zena etortzen da eta ondo dago, baina bai, ikasi inbarra, ikasen berda. Eta zer aholku emate jo zuen, nola erakuste zuen hori? Agonia. Iparrorratza eta mapa erabiltzen ikastea. Bai, hori ere transmititu egiten dugu. GPS-a nola erabili, dena delako herramientak nola erabili, baina guk beti ematen dugu beti. Eta batez ere leku ez ezaguna baldin bada, iparrorratz bat, eta inguruko mapa bat. Garrantzitsua, ez da? Eta hori ikasi kudeatzen, ez da? Askotan mapa bai, brujula bai, eta gendia brujula norte eta beste aldeak, ez da? Kontutan hartu behar gauza batzuk, bai. Bueno, launak, hauek, pixkat aldente ateak oitugu, baina, bakizue telebista nola izatean. Hemen txedazkau. A ver, kolore pixkat hartu du, Italiarrera, aldente. Italia, aldente, tutto bene bambino. Vale, bagoaz. Eta azkenen gua hemen txe. Bueno, kolore pixkat hartu du, Txura, nada. Bai. Jateko modun. Bueno, orduan, hemen txuleta eharra. Hori herrian. Hemen eundoko brotxetak. Ingo deuna da. Tximitzurria bota brotxetei. Jarrain diu gorkoan, Jarrain diu. Egia esan dezuen, anglosajonak, aberaz ikasteten ditori, anglosajonak, bale? Hola, oie, barazkitanak ordinek jateitu, piperrak eta dana. Hemen ningo deuna da, hemen tximitzurria jarriko dugu hemen, boltxo hontan. Zatik gaitzei gustatzen txuletei gainetik botatzia. Zatik batzui gustatzen zaio gehiago eta bestiai gutxio. Onduan jarriko degola eta nahi dunak untatzia. Eta indetena da gatza mordoa bota. Hemen izerritan nagoen, parrillakin. Baino, gero ondo astindu deu, txuleta gartzen du behar dun gatza eta gainetikan ez dio eserre botako. Ados? Ondo. Hoi Julian tolosako gehiak utzi zin. Arek esana. Bai. Amen. Eskerra zuri, Julian. Bueno, nausik, eskerrik asko etortzeatik. Zuri. Plazer handi bat azer, plazer handi bat egoitz. Eta, ea noi konbidatzea zuen, zuretako irtera horietako batian, Etorri nahi dezunean? Gozia ez deu pasako, bale? Pilatu iguzu, Primera. Oso ondo. Kasu egin. Agur laguna. Aio.